Arratsaldeon. Bueno, ekimen pixkat berezia da gaur izatea iparralde bertan zikloan. Igual ezagutzen ez nauten jende batzuen aurrean ere joko dudalako, beraz, zut behin gotz hartuko duda denbora nire burua joesteko. Juriek izan naiz, musikaria, iparraldetik nator, Baionan sortua Azparnen bizi gaur egun, eta bakarka ari naiz azken hilabetetan, diska berria ateratu baitut abuztu bukaeran, Ekiza izenarekin. Eta hori baino lehen, badu 20 urte orain beste proiektuen artean, batez ere Uliz Drummond taldearen abeslaria eta kidea nintzela, eta naizela. Eta beraz, kontzertu hau hasiko naiz Uliz Drummonden bertsone batekin, joan ikustera izanekoa. Ongi etorri. Joan ikustera, joan behar naiz, joan behar da, joan ikustera. Urrun ala urats bat aldera, joan ikustera. Ziurtasunen gibelera, joan ikustera. Bakian ala tripazilatua, bahai, milia aurpegi izaten aldituen beldurrak. Asmatzen ditu bere etxaiak. Joan ikustera, mapan egun agertzen ez dena, joan ikustera. Barnean eskutatua, nehan meskeriak hil behar ditut ene baitan. Ustel daitezen baino lehen, nehan meskeriak hil behar ditut eta hortarako. Aiek errealitate bihurtu. Orain, kanta ezagutzen dutenek laguntzan laute. Ezagutzen ez dutenek ere bai, oso simplea baita. Koroak dira zoaz ikustera, talako zerbait egiten du. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Oazen, zuek amaitu arte. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera. Badakit biziki untxa. Zoaz ikustera. Bidaia maitezina da. Zoaz ikustera. Helburua ez da asetzea. Zoaz ikustera. Baizik eta jastatzea. Zoaz ikustera. Zoaz ikustera.
Goaz ikustera. Mil esker. Den ongi entzuten da? Etxean ere interneten bidez, ondo entzuten da? Esan bezala, diska berria prestatzen ari naiz, aurkezten ari naiz, argitzala izenekoa, eta kantu horrek diska irekitzen du. Eta Nozbenka deitzen da. Amets baten artetik alan, logaltze baten korapiloan, itzarunturra ahoskatzean. Adatz anonimo baten parian, dardara sentiarazten aldidan, aluzinazio eskorrian. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Zauria azkenean etxi da, baina norbaina geratzen da, urrezko erdio bilaka dadila orain. Porroskatuan nintzen bai bainan, artisaulan baten erritmoan, uste dut konpondu naizela. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Nozbenka oraindik gertatzen da, nozbenka oraindik hemen zira, nozbenka oraindik maite zaiz.
noizbenka. Beste kanta berri bat, kontakizunetikat deitzen dena, beti argitza da diskotik. Munduaren kontakizunetikat sentitzen dena, bere kontakizun propioa idatzi behar du. Gauean lokartzen uzten duen istorio txipi hau, bestekin bizitzen da baina bakarik idazten. Naizintuzket eraman nirekin, naizintuzket eraman bainan ezin. Itzultzeko arazoinik gabe geratuko nintzaken, bidaiak baote du zentzurik itzultzerik gabe. Munduaren beste puntako kale kantoi hura badago, ene baitan esploratu gabeko paisaiak badaude. Ene buruan batzutan oraindik zikloiak badaude, nazen ituzkerenak bisitatu, baina ez da posible. Naizintuzket eraman nirekin, naizintuzket eraman bainan ezin. Itzultzeko arazoinik gabe geratuko nintzaken, bidaiak baote du zentzurik itzultzerik gabe. Naizintuzket eraman nirekin, naizintuzket eraman bainan ezin. Itzultzeko arazoinik gabe geratuko nintzaken,
Bidaiak ba oteru zentzurik, itzultzerik gabe. Bidaiak ba oteru zentzurik, itzultzerik gabe. Bidaiak ba oteru zentzurik. Zerongi? Benetan lisa batean gaudela ematen du, Kanta hau, ez da disko berri honetan, ez da horrekoan ere, da kanta bat ekimen berezi batentzat sortu nuena. Labur esateko esango dela iparraldean egin zen euskal presoen egoera aipatzeko kanta bat, main gainean gai hori berriz ipintzeko kanta bat. Ekimen baten inguruan, biztanle batek erabaki zuen egitea korrika egiten den bezala, igerika Bilbotik behenara, kilometroak eta milak edo salduz eta diru hori euskal presoen familiai eskaintzeko. Eta horrez gain, kanta hau beraz egin genuen, dokumental bat egin dut zutelako horren inguruan. Galdegin zioten Amets Arzaiuzi letra idaztea, bertso bat idaztea, bidaiz idaten eta nik musika sortu nuen. Ez kanta hau detzen da presondegia, itxaso zakar bat. Eta berriz ere presoen familia hiloa. Itxaso zakar baten erdira jauziak, oinetako galduak adaska hautsiak, olatuen kolpeak eta erauntxiak, porturatu gabeko gorputz biluziak. Igerian bildu nahi nituzke guztiak, Bilbotik Baionara zenbat itsasmila, zenbat jende itoa eta eraila, arazoi erdolduen iragan urbila, eta kate astunen pazientzi zurbila. Bide luzeenetik noa zuen bila,
libertatea. Libertatea erran unote zabiltzan, nik ere nahi bainuke lagunen gerizan. Libertatea eran lurraren kalizan, libertatea egan sentitzeko gizan. Libertatea erran unote zabiltzan, libertatea eran lurraren kalizan. Libertatea egan sentitzeko gizan. Libertatea eman ta libre izan. Libertatea. Joske. Gustora? Segituko dut. Bertsone bat egin segituko dut. Hori ere ezagutzen ez nauten entzat, dut saia bi bertsone egiteko nire kontzertutan, eta bi artista edo talde oso garrantzitsuak izan direnak nire bizitzan. Labur kontatzeko eta, anekdotaren zat edo, ni euskaldun zaharra nintzen, amak transmititu zidan euskara, euskara berriz galdu nuen, eta azken finean, euskara berriz ikasteko eta euskararekin identifikatzeko gogo eman zidana, musika izan zen, edo musikak eraman ninduen hortara. Lehenik, etxan zeuden diska zahar batzuen zuten, Mikel Labo, Alertxundi, Peio eta Pantxo eta horako diskoak. Eta ondotik, izan zen benetako iraultza bat, 80. hamarkadan, Neugorriak taldearekin. Eta gainera gero jakinuenean, hauek ere, Inigo eta Ferrin Muguruza eskolun berriak zela, piskat eredu bezala hartu nituen, eta 15 urte nituenean etorri ziren jotzera Baionara, ikusten nuen lehen makrokontzertua edo kontzertu potoloa, eta badut horretzapena kontzertu hori ikustea eta hori ikustean pentsatzea. Hora nire bizitzan egin edudan ez, musika egin, lagunekin talde bat montatu, ez datuki gainean egon, horren bidez albada bidaiatu, eta hori dena euskaraz egin, eta ondoko urtean eman nuen izena ekan berriz ikasteko euskara. Eta urte berean, hasi nintzen musika egiten lagunekin eta lehen talde bat montatzen eta eta beraz betiko zordiet Neugorriakekoei euskararen bidera berriz sartu izana. Eskerrik asko hauei. Haien omenez itxoiten.
itxoiten aitak besoetan arnazan, itxoiten amari itxoiten aitak besoetan arnazan, itxoiten lehen eskola egunari, itxoiten titiak noiz hasiko, itxoiten. Orgasmora heltzeko itxoiten berak nere denbora bete dezan, itxoiten aurra noiz jaioko, itxoiten umean noiz koskortuko, itxoiten aurra noiz jaioko, itxoiten umean noiz koskortuko, itxoiten. Dena nere bian noiz etorriko, seme alaben bisitaldiari, liberazioari, liberazioari, Esker.
berriz ere diska berritik kanta bat, kabitik erortzear izenekoa. Badakin min hartuko dudala. Badakit lehertzeko arriskua handia dela, kasik saietxe zina. Baina nala ere salto eginen dut, beldura gainditzen den une hortan jakin dezadan zer den. Zer den txori bat izatia, zer den egan egitea. Txoria izan nahi dut, txoria sentitzen naiz, txoria naiz. Kabitik aireratzea, erortzear. Beraz, enelumaz ez banaiz fidatzen ere, salto eginen du. Erorikoaren denboran bederen, jakin dezadan nor naizen, jakin dezadan nor naizen. Txoria izan nahi dut, txoria sentitzen naiz, txoria naiz. Kabitik aireratzea, ala kabitik erortzea. Txoria izan nahi dut, txoria sentitzen naiz, txoria naiz. Kabitik aireratzea, ala kabitik erortzea. Txoria izan nahi dut, txoria sentitzen naiz, txoria naiz. Kabitik aireratzea, ala kabitik erortzea.
Ispirituan bazen zenbat bertso, oraio den guztia etzera itustu. Zertaz dudan solasa emazue kasu, esplikatuko baitut albezain justu. Zar bezain prestu, odola zautoztu, bihotzare lastu, gorputza beraztu. Oraino gazte banintz, banuke gostu. Zar gazten arteko, hau da parabola, zuzen esplikatzia hainbat gogor da. Gaztea ez daiteke adin batez molda, gorputza sendo eta azkar du odola. Zar ez da hola iragan denbora, etortzen gogora, ta ezin kontsola. Nekez bihurtzen baita zahar arbola. Egunak badoazi, egunen ondotik, ez dira algari duri joaiten argatik. Atzo eguzkiaren distira zerutik, egun obela jalgi itxaso aldetik. Euria ondotik, hasi da gogotik, edoien artetik, hortakotz badakit. Erituko naizela bustiz geroztik. Malaien naisten naien.
Sialai kaistanaien istanalana mastaien äidestaien isaiai salaman estalaien haastenaien sialai kaistanaien istanalana mastaien äidestaien isaiai estalaien haastenaien Now es tu facultad de sentir un espacio. Bueno, kontatu dut negurriakena eta beste izen askoren artean nagusiena ala ere izango da Mikel Laboa, oraintxe omendu dudana. Horrek sinpleki, igual negurriak bidea erakutsi baino lehen, urkok hori zuen igual idatzi edo teorizatu bere kantetan guk eskorazuk zaretik ez, eta nor nintzen nik kantetan ez, beraz, hau izan zen ere konsientizatzea. Hori baino lehen, izan zen Mikel Laboa, zuten nuena euskara ulertu gabe, eta ala ere konektatzen nintzen, eta beraz, beti esaten dut Mikel Laboak nahuela sentiarazi euskaldun behiro, eta berari esker hartu dara bide hau, beraz, Mikel Laboari eskerak betirako ere bai. Azken disko honetan, asumitu dut maite nola ukulelea, hori arte jotzen nuen pixka kukuturik. Eta beraz, diskan daude kanto batzu ukulelearekin, eta erabakitut bederen batera zuzenekoetara, ahotikan izenekoa.
Zer konta dezaket kanta hontan ez dire haitzak soberan koloreak testurak erekak taloreak atera behar litzaizkidake ahotikan sakonena estea usu gertatzen bizitzan irtzi gabe geratzen dena partekatzen denean koloreak testurak erekak loreak ta tirainak eguzki izpiak su artifizialak hortzantza kresala argia ta itzala atera behar litzaizkidake ahotikan koloreak testurak errekak loreak ta tirainak eguzki izpiak su artifizialak hortzantza kresala argia ta itzala atera behar litzaizkidake ahotikan. Nosko. Amaitzera noa. Kanta bat. Bakarkako bide hori dola 10 urte hasi nuen, 2016an atera bai nuen lehen diska bat, eta kontzertu honetan diska hortatik mantendu dudan kantu bakarra da ondoko hau, distorsioen munduan, sinpleki asko maite udalako, eta beraz ezin nuen imaginatu kontzertua egitea hau gabe. Espero dut ere zuen gustukoa izatea. Distorsioen munduan. Honesti izan gaitezen, zintzo izan gaitezen, edozein sentimenduk bilatzen du zenbait izen. Culpabilitate hau tristura hau bezain daramat betidanik ene baitan eskuturik
bainan gaurtik goiti, mamia izanen du. Bainan gaurtik goiti, bisai bat izanen du. Bainan gaurtik goiti, izen bat izanen du. Bainan gaurtik goiti, zure izena izanen du. Azaldu ez ziren distortxoen munduan. Azaldu ez ziren distortxoen munduan. Azaldu ez ziren distortxoen munduan. Azaldu ez ziren. Inork ez du errurik, ez baita pekaturik, abereen artean. Ez da jenkorik, ez da ere barkamenik, abereen artean. Ez da hitze materik, ez traiziorik, abereen artean. Denborari bat baizik, gertaere kartekaturik, zenbait uste haien artean. Azaldu ez ziren distortxoen munduan. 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 Azaldu ez ziren distortxoen Gracias.
azken bat indartsua edo lasai ez dakitea. Igual biak, igual. Kantatu nahi, orduan kantatu. Dantzatu nahi, orduan dantzatu. Salto egin nahi, orduan salto egizu. Oiukatu nahi, orduan egin oiu. Ezin dira programatu, ez atzeratu, ez bideratu, ez gakutu. Gorputzak ez du, gezuritza ezagutzen. Soiek ez dute, egan egiten ikasten. Ez du egingo betiko komedia ateratzea, txalokatzea, bueltatzea. Gureteko aspeak egada, imaginatu streamingen bidez irakurtzen begiratzen duten entzat. Ez du zentzurik, beraz, ja. Ondo bazaizue azken bat egingo dut horrela, eta honekin amaituko dugu. Eskerrik asko gomitagatik lehenik, eskerrik asko zuei eta girik, eta gero hori beterik. Eta eskerrik asko ekimen hori, horako loturak mantentzagatik, biziarazteagatik. Uste COVID-aren denboratik, edo COVID-atik, edo COVID-aren ondotik, edo iduditzen zaitu batzutan muga hori pasatzea begiz ere zailagoa egin zaigula, eta oso importantea da hori zubi hauek eraikitzea, eta holako lekoak eraikitzea batak joateko besteren aldera. Beraz, eskerrik asko gomitagatik.
nola ez gomitatzen zaituztet ondoko asteetan dauden kontzertuetara hurbiltzea ere bai, ikusteko, deskobitzeko edo mentzuteko iparraldeko beste artista batzu. Eta nik utziko zaituztet, diska berri hortako argitzera diskoko kanta batekin bat izenekoa. Beraz berriz ere kanta ezagutzen duten entzat erresa da. Ezagutzen duten entzat ere oso erresa da azken finean, eta kantu horren estribeioa da hitzak dira bat. Beraz, orain badakizkizu zetenak, eta melodia ere oso simplea da, beraz, ez dudan erekin kantatzeko estribeio hortan. Eta justuki hola izango da aukera amaitzeko kontzerte hori, muga hori aportuz eta denak batera bat eginez. Hau pasak. Urats bat, beste bat, eta beste bat. Hori irakatsi zidan mendiak, zapatak, zakuak, krakada urbotia. Ez pentsa sobera ibili eta kontan. Zenbaki hausalbu, zenbaki guziak ezabatu, helmuga ahaztu, gailurra ezin da eskapatu. Begiak zerura ala oinetara nahi duzuna, kanpokoaz gozatu, barnekoak onartu eta konta, baina natxa motzagoa egiten zaizunean, harimakarriak baino gehiago pisatzen duenean. Ezazula gorantz begira zerua zen kaskoa, etxitzeko arazoi bihurtu dira, bidea ondoko urratxean da. Beraz kontan, bat, bat,
Bueno, kontzertu hau performance bat da, zenta hori, kontzertu bitartean olako arte ederrak sortu dira. Eskerrik asko, Oian, haupa Oian, eskerrik asko. Ja, amaitzen gara. Venga. Eskerrik asko, ez dakit. Ja, batzu, ez dakit, bueno, bai. Normalki daukat, biz bat berriz ere pedala honekin, luparekin, eta etortu behar dut, piskat aspertu naizela honekin, eta nahiago dut egin kanta bat, gitarra hotxa. Eta nola beti baiketut arrisku hartzea, ez duelako destadako balio ere, orain grabatu da eta bar, eta hala ere egin dut kanta bat, ez dudan ensaiatu, beraz, berazki akatsak izango dira. Baina, hau egingo dut eta txikiren zatea elkarrezakutu genuen berak jolasin induelako bere antzerki lan batean eta bigarrenean eta hirugarrenean eta gure Uliz Romanekin egin genuen Mikel Laboaren bertsio hori sartu genuen bere lan batean eta ondoko batean sartu genuen komedia kanta Uliz Romanena eta gero bilakatu zen pixkat gure ohitura gure artean azken emanaldian etortza kanta hau jotzera zuzenean, beraz zakit, hau egingo dut, txikirentzat eskertzeko hori zatagatik eta dagatik komedia. Ez dut gezurik esaten, sointzkitzuen begiak, ez dute gezurik esaten. Komedia ez da gezurra, benetan naiz pertsonaia hau, eta istanteko filman. Zintzoki behar zaitut egia da, sointzkitzuen begia. Baina filma batetik beste filma batera pasatzen naiz, bi filmazioren artean galdu. Ez dut nik kulparik, gertatzen da garaiaren gatik, irudi gehiagiren txirik. Injektatu rizkirate, galkatu naute guai, denagoiti botatzen dut. Interferentziak daudere, utxuneak, jadanik nagoen urrengoan. Naturalakoa balitzaidan, bezala bainan, interferentziak anere, nun jadanik nagoen urrengoan.
ez dut gezurik esaten. Esker lagunak, pasa gabon.